Eta pentsaren duen baserra antolatuko, edo bat pentsaren duen arrando berezi bat. Eta arrando berezi horretan, aparte beti kolaboratzaien modun idazten dabenak, ikibergero, ba, beste lagunak, hauzkinenak batez, egin duenak, eta horrozen hori izkatu, edo ezkin jubentzan, edo esan bentzalia parte hartuko ben, eta ale bat, beran omenez, etxeko. Eta hori nomen, eta zuet esko hartin, eta egitzako, Agustin Arranondo, Arrando hasi, eta du jarraitzu zindu, berak zitzako biharra. Gure biharra jarraitzen dugu gaina be, hilero kontukontari, etxitan ondarun Arranondo eoten da, hilero, amaik hile, urtin, eta buguaz, ilusinioiaz, eta hilarraz, eta horretan horretan pasadeia. Egun, pentsatzen dut, proiektu hona dara, Arranondo, eta Agustin izan zenera, hasi gana. Hasei bat alta ondo, izagutu gendun, Agustin Usaru, batzuk esan, zertzu betxia. Prozesik ez da erreza osabarraxak, notak iluzenak izati, Agustin ondarrun, Agustin zuikarei liburuz. Baina baraz, batzuk. Hemen gazenak, urtetan izagutu benduen Agustin, Beatrizek gauza akondu izin txezitzu dezkolak, Agustin egon lan izan, zatozten dut, no? Agustin zuikarei gara bine. Antzesanak esaletan, azte santuko, pagonen dako, Austinen egizaten zen. Austinen horra ikusitxe konturatzen gaz, mila beratzen dira malauan jasoten da pertsona batek, mila beratzen dugu eta mailuan jain beste gauza idatzi zitsun, ordurako idatzitxe gukazen da reparatzen azizan, emeretzi urte bakarrik gukazen da, ezta? Ja gaur egunin, pentsaten azitxe emeretzi urtea ze abore eta ze maila berda horren besteko, kompromiso kartzen. Hori, zari gure nire. Zarri gertatzen da, urrien da kalde itxien estimaten dugu ez da. Kanpokun eta urbiokun balixor ikusten dugu. Eta ostea, hori ingurun bizitza guztien bizira naz, ba, ez da zasko, akordaten. Ez dugu txantzen dugu izan egin gauzkinen kontu. Baina bai, Xabier Lete eta beste oberkari batzuk eta beste idaz batzuk intelektual handitzat erpik dugu. Eta ostera, igual pentsa izan dugu, Austin izan horren besteko mailako intelektuala eta esan berde, bai ez. Austinek ez da egite pintura egitxe bat behar duz, hori zen jarri bizu. Baina, hori egiten dute, artista pintxorinen jarrak egiten dute, ni pentsatzen dut, kultura bezala laga ikutu baiko arlorik, eta ez ikutu eta sakondu baiko arlorik. Erraren etena, horrek mostri duzuen, mostri ban erro. Horrek ez eukan bide. Eta horretan eusei dut esate ban, izigunia, baina ez alterraldia. Horrek alterrek izien bi. Horrek ibili izien lanean. Hal, izabeen moduan, zirrikitu guztia da aprobetsatuz, eta hor, eta aurra eta. Eta ni segur nago, moduan ez nagoan ondarro, baina segur nago, zutaiko batzuk oso ondo goratuko dabela, gerra osteko horretan, kresala, kresaletan eta abar, baigola presentzia bat euskararen txar, ondarrun, beste leku askotan ez egoana. Beraz, hori gainditzen, gaineratzen jakinik ba. Zela, batetik adoreatek emena jarrita eta bestela menetako aginak. Horrezaitxik esaten dut zuet, Arnoldo atera behar duzunean, hilero, eta kemina eta adorea batea hartzen nian, zepatako bat egon zen esan, hau zer esan gogotik hartu bestea. Bueno, gogoratu, asko zegoera batzago batean, egon zigila batzuk, guztin, horri aurre egin duzena, eta gainera aurre atarean. Eta nik ustot hori, gaur egunean, bada guretzat ere adibidea. Adibidea eta eredua.